Kaixo, Ane Perez Azpeitia naiz, Hernaniko bandako kidea eta Exkorderen egilea. Eta hitz egingo dizuet pixka bat obrari buruz. Exkorde berez, latinez, bihotzez edo bihotzetik esan nahi du. Eta azkenean musika egitean, barruan daukagun interesak edo kezkak, kanporatu egiten ditugu. Naiz eta izenburua obra bukatu ondoren jarri, hasieratik Janekin bihotzen taupadeen inguruan egin nahi nuela musika. Orduan, obran zehar entzuten duguna, bada taupada sendo bat, batzuetan taupada hori finkoa da, beste batzuetan aldakorra, azkartu egiten da, edo mantxotu, eta beste batzuetan arritmikoa, irregularra. Espero dut Exkorde asko gustatzea. Osorik ikusi nahi baldin baduzute, Hernaniko bandako YouTube kanalean duzute ikusgai. Mila esker.